Bueno, egun ondan hori, gaurko batzordea astera goaz. Eta lehenengo puntua daukagu joan dan batzordeko aktaren onarpena. Ez dugu ezer hartu, beraz kontrakorik ez balego momentu honetan onartutzat emango genduke akta. Ez dago, beraz onartuta. Gero, urrengo puntuan, daukagu bigarren puntuan, obligazioak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzko 2020ko bigarren eta hirugarren hirukoen txostenak. Hori deialdiagaz batera hartu dozue, ez dakik alderarik daukazuen, ez daukazuen. Bale, urrengo puntura joango ginateke, presidente Andrearen informazioa, bueno, ba, honetan, esan deialdiagaz batera programazioaren emoitzak joan jatzuez, esan beharreko datu bat da akabuko presentazioan, liburu aurkezpenean jartzen dau lau lagun joan zirala, baina idazterakoan akatz bat egon zan eta zenbaki zuzena esan duzpie 14 dala, bale? Beraz hori bakarrik ba kontuan edukidagi zuen. Gero ikusiko zenduen egunotan hainbat ekitaldi egon direla eta txostentzu honetan ez dago zela. Eta hain zuzen dire arte eszenikoen programazioaren barruan dago zanak. Ez dira ageri, ba, arrazoi simple bategaitik txostena egiterakoan, ba, pentsatu egin zan, arte eszeniko programaren barruan doan ez, ba, arte eszeniko programa guztiak ausatuta dagoanean, eginda dagoanean, badatu guztiak alkarregazen motea. Beraz, urrengo batzordean okiko dozue arte eszeniko barruan dagoan programazio guztiaren informazioa. Gero, beste puntu bat izango litzateke, joan dan batzordean, eta aurrekoetan, ba, tailerren inguruan egon ginen berbetan, eta esan eutzuen, ba, justo-justo, Ociobideren kursoak, ikastaroak, ba, ezin etu zara emon datuak, ba, justo momentu horretan esalako sosketea, ezta, kursoen sosketea. Eta urrankoan emongo noitzu ezala ba, azalpenak. Bueno, ba, bertondoko guz, lau ikastaro emon ziran, laurak egingo dabe aurrera, eta lau horretatik hiru guztiz beteta dagoz, euretariko baten ondino ba, plazak dagoz, eta hau izango litzateke euskeraz bizitzeko eskuliburu ba, kursoan ba, horbe ondino plazak dagoz. Eta tailerretan ba, guztira, 124 persona dago sartuta. Vale? Adibidez, esango dutzuet, Universo del Rei Sol izan zan eurotariko bat, horre, hogeta, txone, txon duz elan zan hau datua, parkatu, el Universo del Sol, hogeta maika plazazkin dira, eta hogeta maika dagoz beteta, hori da, El arte de la antigua China, hogeta maika, eta hogeta maika dauz batuta, el consumo informativo en la sociedad transmedia, la responsabilidad del profesional y el ciudadano de las fake, las paparrutxas, horbetanak dauz beteta, eta hogeta maika lagunegaz, eta bestea euskaraz bizitzeko eskuliburuan 8 lagun dagoz. Vale? Urrengo, galderarik ez badago, urrengo puntura joango nintzateke, bueno, ikusiko zen, korrontea dago. Bueno, ikusiko zen duen, arreta, oza, kulturako arreta informazioa bulegoan aldaketa bat egin dugula, Villamonten neukagun arreta informazioa musike barrira pasatu dugu, ba, ikusten genduago lako, ba, erdigunean dagoala eta jentarentzako ba, errezagoa zalako eta orduan ba, horre egokitu dugu eta musike barren dago ba, kulturetzeko arreta lekua be bai. Orduan ba, hori behi jakitun egon zaitezean, ikusiko zenduan segurantzean, eta horbe ikusiko zenduan segurantzean, ba, aurreko batzordetan pasatu genduan, ba, zuzendari postuaren ba, hori bakantea bete alizateko, errepetean aldaketa bat egin behar izan genduala, ba, atzerriko hizkuntzaren behar izanak sartu alizateko, eta justo ba, ionetan beha atara dugu deialdia ba, zuzendari postua ba, betetzeko. Deialdia boletinan dago, ez dakit ikusi dozuen, edo dozun ikusi,
eta publikatu dugu bebai prentzan, beraz informazioa ba, ordeko zue bebai. Eta... Uste, ez dago, bueno, Gabonetako programazio guztia egokitzen gago, ez gero galdera bat dago horren inguruan, baina gure badu zuorain esango dut edo galdezkean barruan dagoan galderan sartuta, hori gura duzuen moduan. Eta bestera, arloko informazio guztia be, ba, emontzat emongo nuke, ze egunotan urrengo hietan egukiko dugun programazioaren aurrerapena be, imei ez heldu jatzue. Beraz, hor geratuko egon nintzateke. Eta ez, zuen aldetik galderarik ez badago, esan dako informazioaren inguruan, galdezketara joango nintzateke. Bale. Bale, ba, hor dekogu, hiru galdera sartu dira, eurotariko bat EH Bildurena, ba, Getxolandia kabalgata eta Olentzeroari buruzko informazioa. Bueno, ba, danotak izu moduan, ba, gagozan egoera honetan, Gabonak ohiko lez ezin izango dira ospatu bez, desfileak, kabalgatak eta bar ezin dira egin, ba, beraz, Olentzero eta erregen kabalgatak ez dira egingo. Olentzero beste batzorde batetik kudeatzen da, ez honetatik, baina bueno, ez dira egongo. Eta bagagoz dagoeneko beste programazio egokitu alternatibo baten lanean, ba interes duen jendeagaz, ezta? Honetan lanean dagoen jendeagaz. Eta Getxolandia ba honek barrakak be ez dira egongo. Bale? Hau lehenengo galderari dagokionez, zakit argituta dagoan, ez dagoen argituta. Bai, bueno, orduan formato planteatzen dena izango da beste zer alternatibaren bat egokituta egungo egoera eta baldintzetara, ezta? Hori da. Bai, horrek herritik zehar dagoan kabalgatak eta horrek ba ezinezkoak dira egitea, beraz ez kabalgatak, ez kalejirak, ez ezebez. Beraz ba beste zeo zer bai egingo da ba umeek be ba zeo zer eukidagien gau honetan. Dana, ba COVID protokolo guztietara ba egokituta. Vale. Eskerrik asko. Gero, urrengo galdera be, EH Bildurena da, gelen lagapen irizpidei buruzkoa. Ez dakit irakurri gura dozuen, edo... Bai, irakurriko dugu. Prentza barbidez, jakin dute Getxosdarre Villamonte kulturretzean edo Romoko kulturretzean gela bat eskatzeko epea urriaren batean zabaldu eta hilabete bereko 15ean izten dela. Orain arte ez bezala aurreikuspen handiarekin jokatzera behartu elkarte eta herritarrak. Epe honetan egindako eskakizunek lehentasuna izango dute, baina hala ere peskanpoko eskaerak ere onartuko direla dio prentzaoarrak. Informazioen aurrean galdera hauek sortzen zaizkigu. Lehenengoa baldin eta epe horretatik kanpo eskakizunak onartuko diren zer dela eta eskaeraren formulaziorako berrikuntza hau. Bigarrena aurriaren lehen eta 15aren artean egiten ez diren eskakizunen kasuetan, egongo alda aurrek urtetan egon ez den eskakizunik, eskaera tramitatu behar izatea, gela erabili nahi den denbora zehatz bat baino lehenago esaterako. Eta hirugarrena, orokorrean eta aurreko bigalderetan aipatutako ez gain, zein dira lokalen lagapenerako baldintza edo eta irizpide zehatzak. Bueno, lehenengo eta behin, prentzaoharra atara ez dugu atara, egin dugun gauza bakarra izan da iragarri webgunean eta sare sozialetan. Webgunean beti iragarri egin izan da eta deialdia beti be egin izan da. Egia da, normalean udabarri parten egiten izan dela, ekaina ustaila bitartean, uste osala deialdia, aurten ba, COVID egoeragaitik eta protokoloengaitik zer egin alzan, zer ezin egin, eta bar, egin izan dena izan da, atzeratu momentu hori, deialdi egitaren momentua. Ta egia da, ba, horre errekaen adibidez, ba, areto batzuk horruki doguz, edo dokaguz, apur bat geldi, ba, eskolen artean eskaria egongo balitz, ba, desdobleren bat egin bar da belako edo dena dalakoa, ba, zeu zer egiteko. Baina epea justo barik honetan amaitu zan, eskariak egitekoa, eta beraz orain dagoz ba, ebazten gelenak, gelen emoitzak, ez da, kudeak eta
Egia da, egunotan eskari puntualak egon diranean, libre baegoan ez baegoan inoren eskaririk, itzi egin dela, lekua lagatu egin da, baina denboraldi luzerako diranak edo astelen guztietan edo goazten guztietan edo danadalakoak hori prozesua atzeratu egin da, esan dako arrazoien gaitik. COVID-ak atzeratu duzku guzti hori, gauza batzuk bere sasoian ezin zirelako egin eta jakin barren dualako noiz egin alziran eta ze baldintzatan. Erizpideak berberak dira, ez da aldaketarik egon, eta egiten gagozan bakarra da, erizpide horretan, COVID protokolo guztiak sartu, eskatzen dauen bakotxari, enbon egiten jakonean, baldintzak esaten jako, ze bete behar dauzen, eta uste dut besterik ez dagoela. Gauza bat argitzearen. Azkenan eskakizun hau, bideratuta doa, maiztasun batekin, hau da, asterokotasunez edo hilabetean behin, erabilera ingo duen elkarte zein herritarrentzako imaginatzen dut. Gero elkarteek zein herritarrek gela erabilera behar badute aurretik ere behar izan duten bezala, aukera daukate kulturretzera deituta, elkartaren izenean gela hartzeko aurreikuspen bai. Laburera zuarik. Osa, egiten dena da, deialdi ateratzen da, adibidez, badago zelako alkarte batzu, badakilako urte osoko eguaztenetan arratzaldeko ordu bostetan adibidez erabiliko dabela. Orduan hori guztia ja planifikatu egiten da urte osorako, baina gero beste alkarteren bat edo alkarte berberak beste egunen baten ez ohiko gauza bat baterako behar badau, lekoa badago betiko moduan hitz egiten jaken lekoa. Bale, eskerrik asko. Vale. Eta gero, daukagun azkenengo galdera, da, Elkarrekin Podemosek egindakoa. Karina. Bueno, teníamos dos preguntas. La primera tenía que ver también con las salas de cultura. Solo preguntaría un poco para ampliar, porque me parece que de todas maneras ya está contestado, pero bueno, porque está a ver un poco cómo se está realizando el control de los aforos y si de estas peticiones que se han hecho durante este periodo, algunas se han quedado sin atender. Por ejemplo, si hay asociaciones o personas que han solicitado las aulas y se han quedado pues sin oportunidad de utilizarlas, pues por lo que sea, control de aforos, porque han pedido que era para más gente la permitida o porque simplemente no habían. Esa es la primera pregunta. Vale, pues en eso, horretan bakarrik esan beharrekoa da, puntualak direnak emon dira, leku egon bada, evidentemente alkarte batek eskatu badau lehenago, alkarte horrek euki dau aurrea, ezta, baina bestera danak euki dabe sartzeko bidea, libre egon bada, eta deialdi orokorra orain eginda, beraz orain dagoz ebazten. Eta hori, lehen esan dagoa, behin esan da, adjudikatuta dagoanean esan dagigun, gela hori alkarte bateri doan adalakoa, COVID-aren protokolo guztiak esan egiten jakoz, zentzu dira. Egia da, gela guztiek aforoak murriztuta dauki esala, gure COVID lagun maite horrek behartzen gaituela. Bale? La segunda pregunta tiene que ver con el colectivo activista que sigue reivindicando que vuelvan a dar un espacio para exposiciones en la Sala Torrene o en algún alternativo. Queríamos saber si ya el ayuntamiento o la concejala se han reunido con ellos, si están conociendo sus peticiones y las están atendiendo, si hay más motivos además de los que nos han dado para no cambiar las cosas y volver a abrir la Sala Torrene y si tienen previsto habilitar otros espacios en el municipio para exposiciones. Bueno, ninguna esanekena da, alkatetzagaz bere egunean harremanetan jarri izan personagaz harremanetan jarri gara, eta itzordua emon jakela eurekaz egoteko, eraz itzordua emon jake, eurekaz egoteko. Ez gara egon, baina itzordua badaukie. Eta gero, azkenengo galderaren inguruan, horretan gagoz, oza, leku aproposak ikusten, momentu honetan lekuak haze nahiko eskastu gabiz, egoerak eskazago egin dauzkulako lekuen
kuene presentziagaz esan dagigun, eta begiratzen gago zia ze formula alternatiboak egon daiteke esan, edo dana dalakoa, ba egin alizateko. Tenéis fecha ya para el encuentro con artivistak? Sí, bai. ¿La podemos conocer o no? Hombre, esa agenda, o sea, esa agenda está ya publicada, vale. Sí, perfecto. Besterik ez badago, bai, Ibon, esan. Bai, bueno, ni galdera badaukat, edo bi, segun lehenengoaren erantzuna zein dan, eta segurazko eskari bat. Jakin nahi dut, dudana da, gaber, nire izen arabili duzun, aitzaki modura, kulturretxeko edo musikaskolako edo musike barriko langilei esan diez nuenean, San Mikelotzeko parkina ezin izango dutela erabili. Nik ez. Orduan jakin nahi dut, zuzendaritzako nork erabili duen nire izena. Bueno, zuzendaria zara, horren izin egotzi modura, eskatzen dizut jakitea, zuzendaritzatik nork erabili duen nire izena. Eta gauza zehaztearen, hori ez da egia, EH Bildu modura, hainbat proposamen egin ditugu parkin horren erabilerarako. Eta horrek mantentzen ditugu. Baina ez dugu inoiz esan langileek egin behar duten edo ez. Esan genezake, baina ez dugu esan. Eta hori aitzaki modura erabiltzea oso aitzaki koldarra iruditzen zait. Horren jakin nahi dut nork erabili duen. Eta hori zuri eskatzen dizu presidente modura. Horren hori da eskaria. Jakitean nork erabili duen zinegotzi baten izena aitzaki modura. Nik esan nikena da, ni ze kultur zinegotzen moduan eta kulturetzeko presidentea, zu ezaitu dela jarri atzaki moduan parkinaren erabilera gaitik. Bale, barruan gero, eskari egiten dizudana, da, jakindan ere izen erabilidala atzaki modura, presidente bezala enteratu zaitezela mesedez, nork erabiliduen ere izen atzaki modura, eta erabilitako bide beretik zuzendu daitezela emandako informazio okerrak. Hori da, eskaria zuzena presidenteari, horri erantzun dizakezu, egin duzun, ala ez? No, ba, begiratuko dut, egia esan gertatu da, baina nik egia esan, ez dakit egia esan, zeren inguruan zabizan, baina nik zure izan, oza, parkina kanpora, oza, jendeak lanera joateko parkin hori ez erabiltzeko eskaria, bai eginda, baina aspaldidatik datorren gauza bat da, egokitu behar dugulako parkina, bere momentuan, plaza posta bere ataratzen direnean, atara alizateko, eta egin dagigun estudio bat, ze behar izanak daukagu zan benetan, kulturretzen moduan, parkinoaren erabilera egiteko. Eta ez dala parkin bat, lanera etortzekoa. Laneko gauzetarako erabiltzeko, agian bai, baina ez lanera etortzeko. Baina nik zuri izena ez dut erabili horretarako. Nik horretan ez dut jarriko inolako aitzakiri, are gehiago, ados egon gaitezke, behin da berriro esan behar dugu parkin horrek erabilera izan behar duela. Eta nire iritzi pertsonalean, eta hau bada, nire iritzi pertsonalean, ez daki zergaitik udalangile batzuk izan behar dituzten, beste udalangile batzuk edo beste herritar batzuk ez dituzten eskubide batzuk. Hori da, baina horren inguruan ez dugu inoiz esan, beraz. Ez daki zula zertaz ari gara honetaz, eta ari gara honetaz, eta nik esaten dizut, honen inguruan, langilei esan zaiela, hori egiten dela, porque Ibon Rodríguez handa enredando. Esaten diazu ezetz, besteak ere esaten ditezetz, langileek ezurretan ediela, ba, bueno, nik eskatzen dizut, aztertzeko zer gertatu dan. Zer nik ez dut uste langileek ezurretan ari direnik. Galdetu nik, kulturatze barruan. Badagoz. Ni bakarrik esan aldudan gauza bakarra da ni naizela kulturetxeko zuzendaria, eta nik ez dudala, nik mezua bidali dudala, langile guztiei, baina nik ez dut, ez Ibonen izena erabili, ez alderdi politiko baten izena erabili. Hori ez da nire mezua izan, eta zuzendaritza bakarra dago, eta ni naiz. Orduan, nik ez dut esaten langileak gezurretan ari direnik, baina igual ez da izan zuzendaritza eta beste norbait, egon da, mezu hori emoten. Nik ez dut mezu hori eman. Bale, orduan, zuek esan dakoren arabera, presidentetik ez da esan, zuzendaritzetik ez da esan, eta antzanez beste pertsona batek eman ditzaki horrelako komunikazioak gizu kulturreko langilei. Hori da, arduan, eskatzen dudana, da, zuek ez bazaret izan, jakiteak ezin izan den.
hori da eskatzen duana. Bai, bai, bai. Horrekarako eskubi da duana. Bai, hori ulertzen dut, baina orduan ez dela, nik argitu nahi dudana da, ez dela izan zuzendaritza. Hori argi utzi nahi dut, zuzendaritza ez da izan. Nik suposatzen dut, langilei ezateko, osea, nor dauka langilei aukera ezateko, bertan ezin dutela pakatu. Suposatzen dut, zuzendaritza edo argura bat duen pertsona baten bat. Okerra nago, bale, okerra nago, baina duan eskatzen dizudana da, jakitea, nork egin duen hori eta zerraitik. Eta hori da, zuei eskatzen dizudana zuzendaritza bagun, zuek errazarete izan. Besterik ez dut esaten. Okei, okay, bale. Ba, besterik ez badago, honegaz itziko genduke gaurko batzordea. Eskerrik asko.